Iepa, Atzaldeon, bale, gorko klasekin hasteko. Ingo duguna da, 5 metro behar ditugu korriketxeko eta itzen dugu. Alde batetik bestera, 8 aldiz. Hori txerakoan itzen dugu burpi bat. Minutura heldu arte deskantzatu itzen dugu. Bigarren minutuan berriro 8 aldiz, korriketxeko aldetik bestera, eta itzen ditugu bi burpi. Bigarren minutura heldu arte deskantzatu itzen dugu. Hirugarren minutua hasitzerakoan berriro 8 aldiz korrika, eta hiru burpi. Eta lagungo ga, momentu baten ez gara helduko, orduan hor bukatzen dugu, bale? Baina, preki poliki, azte da. Baina, ba. Eta burpila. Deskantzatzen dugu, duko. Hogeita mago segundu, deskantzatzeko. Poliki poliki, recuperatzen. Poliki poliki, azkar bufungo da. Lehenguak erreza egia, baino gero ja zaiago zuten da. Venga, va. Eta bilurki. Berriro, sesatzen dugu. Oita mar segundu ez dut egin. Amago segundu. Amar. Venga, lugar en la esquina, ¿eh? Vale. Di. Tiru. Lau. Bo. Ten. Sosti. Sosti. Vale. Tiru. Oin, denpare pixat motza bat dugu eskantzatzeko. Ama segundo. Venga, va. Vale, la urpi. Así. Amago segundo, Venga, jarretzen dugu, bosgarrena. Un segundo. Bueno, va. Vale.
puntu pizkat, eh? Seigarrenekin goia soin. Ama segundo. Bost. Recuperatzen dut bizkatu bat, eh? Vale, sei colpi. Recuperat el nou. Dos segundos. Passem. Vale, va a deixar el sospi. Dos segundos. Ama segundo. Dos. Venga. Sorte, Urti. Venga. Venga. Vamos a uno. Venga, vamos, para ir de va. Espera, te volví. Thank you.
un segundo, ¿eh? Bost. Venga. Venga. Amaika. Eta listo. Ez dut bukatu 12 burpisak. Orduan ja bukatzen du. Espero gustatzea eta horrengo arte.